bertan Txulobi elkartean ikastaro bat, Turroi Mazapan daolakoen ikastaro bat, eta bueno, badaude herritar batzuk ebai hola apuntatuta da bai, eta kanpotik ebai beste herri batzutatik etorri da ere bai, eta bueno, ikastaratxo bat emango da, pixkat neguko, uegu berri inguruko, gozoen inguruko ikastaro bat. Bai, guk urtero egiten du deialdia, osea, kultur batzorde bat dago osatua, osatu nahiko genuke. Udaletik behintzat hori da gure nahia. Nik zinegotzi, adunako zinegotzi bezala parte hartzen dut bertan, baina irikia da herritar guztientzako, ez? Gure nahia dalakoz, ahalik eta zabalena, ahalik eta gai gehiena, eta herritarren gustoko kultur aste bat antolatzea, ez? Eta horretik kultur batzorde hortatik ateratzen da, gai desberdinetako ekimenak. Bai, gabonetan badakizue normalean turroiak jaten ditugula eta orduan turroi ezagunenak hasiko gara egiten eta orduan ikasiko dugu txokolatezko turroia, Alicante turroia, Gijonako turroia, mazapana eta gero varianteren bat bebai. Zer osagai edo erabiliko dituzte batik bat? Almendra eta rautsak eta eztia eta azukrea. Hori da erabiltzen den guztia. Beitu, jendea pentsatzen du zaila dela, baina ikusiko dau oso erraz egiten diara gauzak, eta doan ni ziur nau emetik aurrera etxan egingo dituztera gauzak. Gaur egun denbora falta, batxutan esaten duzu alferkeria gati, erosten dut, baina askoz merkeago irtetzen da egitea, ondo pasatzen duzu, eta gero behar bada familiarekin egiten baduzu, primeran. Gauzak modu errez baten ikasiko dugu egiten, eta beti giro, primerako giroa moldatzen da egiten dugun bitartean.